Esti munduak, kanpotik hasiera batean estereotipo askoko esparrua dela eman dezake. Orokorrean, zuri ingenieria esaten dizutenean mutil bat etortzen zaizulako burura. Era berean, erizaina esaten dizutenean neska bat etortzen zaizu. Hala ere, behin unibertsitatean sartzen zarela eta kanpusean dagoen jendeare erreparatzen diozunean, inguruan ere zu bezalako askoz ere neska gehiago daudela ohartzen zara. Ni pertsonalki ez naiz inoiz desberdin sentiarazi STEM ikasketak egiteagatik. Estereotipo horiek markatuago daude jende helduarengan gaztengan baino. Geroz eta normalizatuago dago neskak ere STEM ikasketak egitea. Gure departamentuan adibidez, 40 urtetik gorako pertsonetan emakume bat edo bi daude asko jota, baina 40tik berakotan ia erdiak emakumezkoak gara. Beraz, aurrera paso bat ematen ari garela nabarmena da. Estereotipoak dira, hau da, ez da realitatea. Gaur egun, gazteok dugun mentalitatea orokorrean irekiagoa da, eta neska horiei esango nieke beldurrik ez edukitzeko. STEM alorreko ikasketak aukeratzen badituzte, bidean beraiek bezalako beste hainbeste neska aurkituko dituzte, gustu eta zaletasun berdinekin. Beraz, ez dadila estereotipoa baldintza izan behaien ikasketak aukeratzeko. STEM alorra oso zabala da. Ingenieritza ikasketek ate asko irekitzen dituzte, eta desberdinak. Ikasten zazen heinean ikusten duzu zein alor den gustoko eta zeinez, eta hain anitza izanik nahi duzun tokira desbideratzeko aukera daukazu. Hasiera batean normala da zalantza pila bat edukitzea, zer ikasi, zein ingenieritza mota ikasi, baina gero realitatea hau da, gradu berdina ikasten duten lagunekin topatzen naizen bakoitzan ikusten dut bakoitza departamentu eta sektore oso desberdinetan lanean gabiltzala. Hau da, unibertsitatean ezagutza oinarri bat irabazten duzu, baina gero benetan lanean jasotzen duzu ezagutza espezifikoa. Nik ikasketa bide honetatik gehien azpimarratuko nukeena bi gauza dira. Alde batetik, teorikoki ikasten den hori gero errealitatean enpresa mailan bizitzeko aukera izatea, orduan da benetan teoria ulertzen duzu momentua, aplikatzea tokatzen zaizunean. Eta bestetik, ikaskidekiko gertutasuna, talde ezberdinetan lan egiteko egokitzeko gaitasuna edukitzen ikasten duzu unibertsitatean. Enpresa batean lanean hasi arte ez zara ohartzen horrek duen garrantziaz. Azken finean ikaskideak zein lankideak lagun bilakatzen dira zure bide profesional honetan. Naiz eta nire lan ibilbidea marketing departamentuan hasi zen, egun I+D-ko departamentuan egiten dut lan. Aberasgarria iruditzen zait enpresa berdineko departamentu ezberdinetan lan egitea eta ezagutzea. Industria ingenieritzako masterra ikastenen bilela, gaur egun nagoen postura mugitzeko aukera izan nuen. Nik ere produktua gertutik ezagutu nahi nuelako. I+D-ko departamentuan proiektuekin egiten dugu lan. Proiektu bakoitzean lan mota ezberdinak egoten dira egiteko. Nire lanbidetik gehien gustatzen zaidana zera da. Lan mota ezberdin asko egiten ditugula gure egunerokotasunean. Proiektu bakoitza dagoen fasearen arabera departamentu ezberdinekin jarri behar izaten gara harremanetan. Eta departamentu bakoitza jartzen duen alearekin proiektua aurrera eramaten da. Lantaldeak benetan garrantzia handia du. Gure lanaren alde politenetako bat produktuaren bizitza gertutik ezagutzen duzula da. Ordenagailuko pantailan ikustetik mundu osoko obretan ikusten duzu pieza edo sistema hori. Hau da, zure lanak bere fruituak eman dituela ikustean asebeteta sentitzen zara.